Bideo honetan maskara kirurgikoa nola jarri eta kendu azalduko dizuegu. Gogoratu beti, maskara jarri aurretik eskuak ura eta xaboiarekin garbitu behar ditugula. Maskararen kanpoaldea kasu honetan kolore urdineko zonaldea izango da, kosturak zonalde txurian dauzkagulako. Begiratu non dagoen metalezko xafla. Metalezko xafla sudurrean jarri beharko dugu ondo ajustatzeko. Jartzerakoan estali ondo sudurra eta kokotxa, aurpegian eta maskararen artean tarterik utzi gabe. Behin jarrita, sudurraren aldea ondo ajustatu beharko dugu. Maskara nola kendu azalduko dugu orain. Maskara kentzeko belarrietatik hasi beharko dugu. Hemen ikusten duzuen bezala. Bi behatzak goman sartu, begiak itxi eta aurreruntz aterako dugu beti. Berrerabili behar badugu, poltsa batean sartuko dugu.